Bueno, jarrai, bueno, nola, pelikuletan eta nobeletan irakurtzen duzuna edo ikusten duzuna jarraitzen baduzu, ba, bueno, ba, aventurak, hau ezagutu, beste ezagutu, jendeak zuk egiten duzuna baloratzen du, eta oso lan polita egiten duzu, eta herrialde batetik bestera zabiltza, eta hizkuntza desberdinak, eta pertsona desberdinak. Horrek badu bere kutsu romantikoa, ez? Gero errealitate ezagutzen duzunean, ba, horrek utopia guztiak erortzen dira, ez da, eta baina gauza guztiekin moduan, benetan errealitatea ezagutzen duzunean eta lanean hasten zarenean egunero, ez gaur egun ez da gauza romantiko bat. Gaur egun nire lanbidea da. Adibidez, ni txikitan pilo bat gustatzen zitzaidan arkeologia, ez? Baina naukan, ba hori, ba Agatha Christie-ren Muerte en el Nilo-ren irudia edo Indiana Jones-ena edo, ez? Zuk montatzen duzun bakoitzak bere historia dauka. Gero, imaginatzen dut arkeologo batentzat ez dela oso lan erromantikoa izango, eh? Orduan, beti bezala, errealitatera erortzen zarenean, ba, ikusten duzu egunerokoa, eta egunerokoa da zuk lan egin behar duzula, eta zuk bizi iraun behar duzula lan egiten duzunarekin, zure lanarekin. Eta hilabete batzutan errazagoa da, eta beste hilabete batzutan ez hainbeste. Nire kasuan gehiago freelancea naizelako. Eta horrek sortzen duen ansietatea, eta askotan frustrazioa, eta beste askotan poztasuna, ez dauka zerikusirik hasiera batean duzun irudiarekin.